Orduan, zergatik, errusiera pixka bat ikasi dut, baina azkenean hizkuntza bat ikastea eta batez ere urrun xamarrekoa dana, ez da aski hizkuntza ikastea, behar da liburuaren erreferentzia mundu osoa ezagutu eta hori ezinezkoa da, eta, nik suerte eukin nuan, bera literatur zalea da, hortaz aparte ezagutzen zuen liburu hau, eta gero erreferentziak zerekin lotuta dagoen liburu hau hortaz asko dago idatzita, dena ezin dezu irakurri, baina gero esaldi begiratu behar da, ia ondo entenditu dezun dauzkan nabardura guztiak. Edo humorea dagoen, ez dagoen, asarrea dagoen, ez dagoen, zeren erreferentzia dan, esaera badan, ez dan, eta hori dana bat dana, ezin dut kontrolatu. Eta beti, lau begi gehiago ikusten dute bi baino. Eta gero nik hemen sarreran esaten dut, zerekin egin dudan itzulpena, ze lagun aurkitu ditudan, eta lagun bat Natalia izan da, baina hortaz aparte, esaten dut, itzulpena egiteko baliatu ditudan beste itzulpenak. Legia, begiratu behar da, beste itzultzaileek ze arazo izan dituzten. Entzat zure esku baldin badaude, eta frantsesez liburu batzuk, inglesez, pare bat, eta gazteleraz 3, eta italianozkoa eta portugesezkoa ere erabili nituen. Begiratzeko, esaldiz esaldi, haukat eginda neuke programa bat hortarako, ikusteko esaldiak hartzen dizkit beste itzulpenetatik hartutako esaldia bat beste azpian, errusierazkoa eta besteak. Eta ikusten dut, arazo hau izan du beste hau eta eta gero horren ondoren, etortzen zen Natalia, zutzen nionik gaztelaniara nik itzulitako, euskerera itzulitakoa, eta kontrolatu banan. Hori izan da pixka prozesu. Gero, itzulpen hau neuk egina neukan, eta Ramonek esan izango du berak zergatik proposatu zuen argitaratzea. Nik eginda neukan, neure guztoz. Batetik, itzulpena da hizkuntzak ikasteko metodo bat, lagungarri bat, eta nik nahi nuen hau. Ezagutzen nuen liburu hau lehendik, baina liburu bat ezagutzea ez da aski. Gertatzen da batzutan, niri beti gustatu izan zail liburu hau, oso kritika onak ditu, bukaeran ere badakar, edo sarrera. Harold Bloom kritikari famosoa da, eta Harold Bloomek esaten du beretzat, bere bizitza guztian irakurri ditun kontaera guztietan onena ez bada, gutxienez kontaera laburretan onena da. Dana ez zaio sinistu behar, baina Harold Bloom batek esaten duanean liburu hau ona da irakurri behar. Nik irakurritan neukan gaztetan eta horrela, baina gaztetan irakurtzea eta orain irakurtzea ez da berdina. Eta gaztetan irakurri edo itzuliz irakurri ez da berdina. Itzuliz irakurtzeko, igual irakurri duzu 40 aldiz bukaerarako. Eta gutxi gora bera buruz badakizu. Gaztetan deskubritzen duzu abentura liburu bat oso interesgarria, gainera esan nahi handikoa zeure bizitzarako ere, eta gero berriro irakurtzen dezunean, bentsat liburu honekin deskubritzen duzu ikasi manual bat novelak nola egiten dira. Ikasi beharreko liburua da, idatzi nahi duenak, edo kontakera bat idatzi nahi duenak irakurri behar du. Dana jartzen dute Tolstoi idazlea handia, kontalaria handia. Alderdi hortatik, nik uste dut oso garrantzia handiko liburua da. Eta niretzat izan da oso argigarria. Irakurtzen dezunean, novela bat irakurri daiteke korrika batean,
irakurtzen duzu Seizar Vitoria bat, korrika, eta irakurtzen duzu Seizar Vitoria kontatzen dizun historia. Irakurtzen duzu bigarren aldiz edo geldiroago, ikusten duzu Seizar Vitoriak nola kontatzen dituen gauzak. Orduan, itzuliz, nahi eta nahi ez, harrapatzen duzu nola egiten dituen, ze 2, 3, 4, 5, 10 aldiz irakurtzen duzu, eta gero zuzendu egiten duzu, eta berriro zuzendu, eta berriro zuzendu. Orduan, azkenean badakizu nola egiten duan Tolstoik kontaera hau. Nun situatzen da, ze honek liburua berak ere badu bere historiatxo. Batetik, Tolstoi buruz idazten dienetan hemen jarri dut bibliografiatxo bat. Tolstoi aztertzen duten kritikalari gehienek kontatzen dute bi Tolstoi daudela. Bata lehendabizikoa, Gerra eta Bakea, Ana Karenina, eta biek, batez ere Ana Karenina bukatu arte. Hasieran Tolstoi hasi zen kontatzen bere bizitzan oinarritutako gauzak. Bera gaztetan noblea zen, beraz diru beharrik ez zeukan, noblea zen eta garai hartan oraindik Rusian serbidumbrea garena zegoen. Orduan, bera joan zen Kaukasoko gerretara, bera jaiotzearekin batera edo hasi ziren Kaukasoko gerrak, oraindik jarraitzen dutenak, eta han parte hartu zuen, egon zen 5 urte hola, ikasi zuen tartariarrez, eta novela honetan agertzen diren personaje batzuk adiskidetu zen nahi egin. Personaje hau existitu zen, berak ez zuen ezagutu, segurasko gaixo zegoelako momentu hortan, eta gero Krimiako gerran ere parte hartu zuen, Ordia gerrak eta bizitza militarra eta hori baztertu zituen, eta baina hortan oinarritutako kontakera baditu. Eta gero hasi zen idazten oso ondo dokumentatuta bere novela handiak, eta hartu zuen bere estiloa, bere kontatzeko estiloa oso zehaztasun handikoa detailetan eta detaile asko fin eta oso ondo dokumentatutakoa liburu hau ere bai, sarreran esplikatzen dut zenbat dokumentatu zen. Baina kalkulatu zer izan zen liburu hau beretzat, Ana Karenina idazteko behar izan zituen 6 urte. Ana Karenina da hau baino 8 aldiz handiago. Hau idazteko behar izan zituen 8 urte. Zera, 8 aldiz txikiagoa izan da. Eta idatzi zuen bere bizitzakoaz bigarren partea. Lehenengo partea iristen da 1860 inguru arte. Eta hor nolabait aldi berean berak ezagutu zuen mundua erori zen. Serbidumbreak kendu zenean, 1860an Errusian, burgesiak behar zuelako langileria hirietan. Orduan, nola eramaten da jendea nekazaritzatik hirietara, nekazaritzara lotzen duena askatuz. Eta orduan eraman hirietara. Eta berak ezagutzen zuen mundu tradizional hori desagertu nintzen. Ordurako kezkatuta zegoen nolabait nekazarien bizitzaz eta eskola batzu jarrita zeuzkan, bera bizitzen lekuan, eta hori dena. Baina hiriak eta industrializazioa eta hori dena horrek sartu zuen krisi handi batean, eta berak apostu egin zuen halako poliki-poliki, gehien bat idazte artistikoari utzi eta hasi zen filosofatzen, eta orduan egin zuen pixkat bere ezagutu zuen mundu ideal hori, idealizatu gehiago, eta orduan mundu tradizional anarkiko baten aldeko apostu. Eta horri buruz idatzi zuen erlijioaz eta historiaz eta idatzi zituen
liburu eta saiakera mordo bat, eta idatzi zituen kontakera gehienak izan ziren baitare nolabait metafora edo batzuk berak imaginatzen zuen mundu horri buruz. Salbuta liburu batzuk. Hau da horietakoa. Ematen du ezin zuela etxi idatzi gabe, literatura idatzi gabe. Esaten zuen literaturak ez duela ezer aldatzen, eta aldatu egin behar zela gizartea, baina ezin etxi idatzi gabe. Eta orduan, hau historia hau ia berak Kaukasuan egondako garaietatik ezagutzen zuena berriro idazten hasten zen. Baina ez bitarte hortan kontatzen ez zuelako, baizik berak sortu zituen eskoletan maiz kontatzen omen zuen Hachimuraten historia. Aurrei maiz kontatzen omen zuen Hachimuraten historia. Baina hasi zen idazten, 1886an hasi zen idazten, berak kontatzen du, ia idazten da. Bere egunkarietan kontatzen du idazten nahi dela. Eta 8 urte behar izan zituen, baina ez zuen argitaratu. Ez zuen argitaratu bukatu zueneako ia Errusiako estamentu guztiekin atarratuta zegoela. Osea, Elizak eskomunikatu egin zuen, eskomunikatu zuen Bibliari buruz ematen zuen eta Jesukristoren bizitzari buruz ematen zuen interpretazioagatik, eta Eliza kritikatzen zuelako, gogor. Estamentu ofizial gobernuarekin enfrentatuta zegoen, eta bazekin ez ziotela argitaratuko. Zentsurak erabat aldatuko zuen. Eta orduan, erabaki zuen bizi zen artean ez argitaratzea. Eta bizi, hil eta 2 urtera argitaratu zuen bere idazkariak. Eta gauza bat egin zuen ondo. 2 argitarpen egin zituen batera. Bata Moskun eta bestea Berlinen. Moskun badaude kapitulu osoak, batez ere badago kapitulu bat enperadorea barregarri jartzen duena, eta haren barregarrik egin ondorioz zean dauden Kaukasuan gertatzen dienak kontatzen dituna, eta hori kapitulurik luzeena esaldi batean laburtu zuen zentsurak. Eta beste kapitulu osoak kendu ditzu. Eskerrak Berlinen argitaratutakoan dena zegoen. Orduan, geroztik egin dien argitapenak Berlingoari jarraituz egin dira. Nik uste hori dela gutxi asko liburu honen historia oso labur, baina historia. Badaude, eztabaida dago, pixka bat Tolstoirengan 2 garaioiek bereizten dituzten kritikarien artean, badaude batzuk esaten dutenak ez. Tolstoi beti jarraitu zuen Berlin. Beti batez ere beretzat historia da importantea. Historia, esate bateako Isaia Berlinek badauka liburu bat Tolstoi liburuz. Zerak. Uste terderaz ere badagoela, baina euskeraz izango litzake azeria eta trikua. Gizonak banatzen ditu bita. Trikuak eta azeriak. Azeriak dira dena interesatzen zaienak. Eta normalen ez dira batzen. Batzuk erabatekoa dira eta beste batzuk beste erakoak. Edo gutxienez joera bezala. Muturrekoa izango litzake guztiz azeria eta bestaltik guztiz trikua. Zer da azeria? Dana interesatzen zaiona. Gauza, detaile guztiak interesatzen zaizkiona. Orduan horrek ez du asko sakontzen. Eta trikua da arrazoi bat bilatu nahi duena. Gertatzen dien gauzai buruz, orduan trikuena Marx izango litzake. Marxek Hegeli jarraituz aurkitzen du historia mugitzen duen giltza edo motorra. Eta Isaia Berlinek esaten du Tolstoik bere bizitza guztian jarraitzen du historiarekin kezkatuta, historia zerk ere egiten duen, eta azkenean erabakitzen du ez dagoela kausa bat. Ez zuela Napoleonek aldatu Europa. Napoleonek soldadu bakoitzak, momentu bakoitzean borrokarako zeuzkan arrazoiek, baizik.
eta hori ez dago kontrolatzenik. Orduan, milioika kausa, eta novela hau horrela dago eginda. Ez dago arrazoi bat jarraitzen duena guztia, ezik eta egiten du, personaje bakoitza momentu batean moitu dezaketen arrazoiak edo eragin dezaketen arrazoiak esplikatzen du. Gero lehen esan dut, hau azkenean iaia dela novelak nolain erakusten duen eskuliburu. Eta bere novelaren egitura iaia filmikoa, iaia pelikula bat. Pelikula baten aldiko estena bat hartzen du. Eta estena hortan sartzen dira elementu desente. Orduan, elementu horiek esplikatzen ditu, baina estena dira. Eta estenak ez daude arrazoi logiko batez lotuta, itxuraz. Baina, gero ikusi behar da, hurrengo estena. Zate bateako, enperadorearen kapitulu hortan, enperadorea ikusten da aldrebeskeria desite egiten, eta neskako eskor bat pasatzeko harrira eramaten duen, eta eramaten du pasatzeko harri hortara, a la piedra pasar, de pasar por la piedra, eramaten du, eta hartzen ditu erabaki batzuk, baina hurrengo kapituluan agertzen da, ez da agertzen, behira ze ondorio dakarren, eta hurrengo kapituluan Kaukasoan sartzen dira tropak herri batean, eta desegiten dute herri hori. Dala ondorio bat. Horrela daude lotuta guztiak. Baditu zenbait elementu, zete batako ordu arte asko agertzen ez dienak, adibidez flashback. Noiz hasten da Hachimuraten historia kontatzen, 11. kapitulu. 11. kapituluan aitzaki bat aurkitzen du, Hachimuratek bere historia kontatzen. Hautzaroko historia da. Orduan, esplikazioak datoz geroago. Orduan, joku hori dana oso modernoa da, Tolstoien garaian. Tolstoien kontatzeko maisutasuna ikusten da. Orduan, horregatik esaten da, novela bat idazteko egitura hemen dago. Ikasi behar da manuala hemen dago, bat, zateratago. Nik besteren artean horregatik itzuli dut euskerara. Eta nik uste dut jarraitzen dut itzultzen, eta askotan bilatzen ditut niri gustatzen zaizkidanak, hau da, beste kapitulu bat presentazioan, beste kapitulu bat izango litzake, niri gustatzen zaizkidan autoreak, baino aldi berean, hemengo irakurlego, mikroirakurlego bat askotan kontuan hartzen ez dana, kontuan hartu zitzultzen du. Alegia, iruditzen zait, gaur egun badagola euskal irakurlego bat oso kontuan hartzen ez dana, idazleak. Idazle asko aidea esaten gaur egun ezin diela Handu, Bernardo Atxaga eta aidea esaten gaur egun ezin daitekela idatzi ezer euskeraz irakurri ez baldin badezu itzulpena. Egin dien itzulpena. Zergatik itzulpenak ereduak ekartzen ditu. Orduan, nik uste dut oraindik eredu asko daudela ekarri beharrak, eta badaukagu itzulpenean problema bat, honek konpondu duana argitaratu da, eta bale, oso ondo. Baina, ni baitut beste 11 liburu itzuliak argitaratu ezin dienak gaur egun. Ez dagolako merkaturik. Idazleak ez dialako argitaratzeko nahikoa merkatu. Baina ondo etorreko litzatekenak argitaratzea. Bate pentsatu beharko luke edizio politika bat egin beharko balu, Legia Kultura Sailak. Ikusi beharko luke badagola euskal literatura bultzatu nahi baldin badugu, ekarri behar ditugu ereduak. Eta autonomo izan behar baldin badu euskal literaturak, ez da sekula izango autonomo, baina izan lehiki autonomo munduko literaturan. Eta munduko literaturan egoteko egon behar du munduko literatura. Eta ez gaur egungo literatura anglosasoiaren mundu bakar hortan. Ni jakiteko zen inoiz galdetu izan diate, nire ikuspegitik esateko ze mundutan bizi geran, eta ni nola papelaren zeakoan naizen, papelaren mundukoan naizen, liburutegitara juten naiz, kendu ditzagun hemen bertan esateratako, kendu ditzagun euskerazko liburuak, zegien normala da hemen egotea, kendu ditzagun gaztelaniaz egindako liburuak, ze gehatzen da.
zenbat liburu turko daude. Bi, holan pamukenak edola. Zenbat liburu daude inditik itzuliak. Eta pila bat argitaratzen da. Japonesetik zenbat, edo arabieratik, edo errumanieratik. Zenbat, hola hengo. Italianotik bertatik, edo frantzesetik. Zenbat itzuli da. Inglesetik zenbat itzuli da eta jaime, oso. Beraz, nun gaude, liburu hietan. Edo hori dauzkagu gure, hori da gure mundua. Baina inglesera zenbat itzultzen da. Inglesak zenbat eraino balio digu mundua ezautzeko, munduko literatura ezautzeko. Kalkulaturik inglesez argitaratzen dira liburutatik 2% dira itzulpenak. Eta frantzesez edo errusieraz edo 20 gehiago dira. Normalen laurden bat edo izaten da. Produzen mundutan bizirik. Nola izan gaitezke autonomoa. Horregatik saiatu naiz. Gero, beste gai bat nahi baldin baizuen, bere aitorpena izango da. Zergatik errusierat, zergatik ikasi duenik errusieraz. Nahi baldin batzuen jarri, bestela baez jarri. Ia itzultzaile eskolan nuenetik konturatu nintzen eta erosi genituen liburu mordoska bat, hizkuntzak ikasteko, baino ez hizkuntzak ikasteko gero hizkuntza horiek ondo menderatzeko, baizik eta nire hitzean hizkuntzaileak bere bizitza guztia pasatu behar duelako hizkuntzak ikasten. Zergatik, bestela lotura automatikoak egiten zaizkionak, adibidez, gaztelaniatik euskara itzultzen ari baldin bagera, gauza batzuen baliokidetasuna erabat automatikoa gertatuko zaigu, baina hori itzultzaileak problematizatu egin behar du. Eta nola problematizatuko du? Beste hizkuntza batzuk ikasiz. Orduan, ez zaizke hori dituko hain automatikoak. Eta bilatuko ditugu automatiko ez den soluzioak. Sorkuntzazko soluzio batzuk. Orduan, beti izan nuen pixka eta gantza hori, eta jubilatu nintzenean aukera izan nuen, aurkitu nuen Natalia, koinziditzen genuen gustotan, literatura gustotan dagoela, eta berak zizitzean erakusten errusiera, eta gero errusiar literatura, eta errusiar literatura alkarri, zehatzen esplikatzen den dira. Eta Haji Murat zer izan zen? Gerra gizon bat? Haji Murat zen, Kaukaso. Kaukaso hori deitzen zioten hizkuntzen mendia. Arabiarrak eta hizkuntzen mendia deitzen zioten. Zergatik, garai hartan, hau gertatzen den garaian, hau gertatzen da 1851, Kaukason hitz egingo ziren 40 bat hizkuntza. Batzuk, alkarrekin zerikusi bat ez zutenak. Gero bat zegoen tartariarraren aldaera bat, ola lingua franka moduko bat alkarrekin da hitz egiteko eta horren. Batez ere mendialdean. Kaukaso badu alderdi lausamar bat eta gero mendiak. Eta mendian baiara bakoitzan beren hizkuntza eta alkarren oso desberdinak. Orduan, Haji Murat berak Dagestanekoa zen. Baina momentu errusiarrak konkistatu zutenean Kaukaso, zan pixka bat Persia aldera eta zabaltzen, eta Turkiaren eragina mozteko, sartu ziren hor, eta aurkitu zuten momentu batean egon ziren, hau gertatzen den momentu hortan, izango ziren 1.700.000 biztanle, bertakoak, eta 200.000 soldadu Errusia. Okupazioa hori da. Okupazioa gaina, okupatzeko oso zaila dan leku batean. Hemen bukaeran esaten den bezala, geroztik ere jarraitu egin du, eta Yevtuchenkok esaten zuen, Yeltsine jakin izan balu, irakur izan balu liburu hau ditzakela sartuko, Kaukasoan sartu zen bezala. Zergatik, bazekilako zer gertatuko zen. Orduan, ia seitun hasi ziren gerra,
batez ere Rusiarreko eraman zituztelako kosakoak ara eta gura pixkat jendea sartzeko, asentatzekoan eta horrela, baina herriz herri konkistatu behar zuten. Eta momentu honetan, hemen ere ikusten da, hasi ziren pixkat amerikanoak biena hemen bezala. Zertatik bizi dira. Basotik, basoak errai. Edo basoak bota. Orduan, hasi ziren hori egiten, el factor amarillo, bienango factor amarillo, hacían hauen soldaduen aizkora. Basoa bota eta hori. Orduan, gerra tribu pila bat zeuden, eta alkarrekin konpontzea etzan erreza, eta, bueno, hasi zian gerrilla erlijioso bat. Eta gerrilla erlijioso, Hatzi Murat bera etzegoen horren alde. Orduan, eukizitun gora bera batzuk, behin Errusiaren alde jokatu zuan, zearen kontra, fundamentalismo horren kontra. Eta Xamil izan zen gero, lehen da bizi Ahmed Bek uste zala, baina gero Xamil gerrillaren buruzagia eta hori, salatu zuten nahiko modu falsuan edo, salatu zuten Errusiarrei esanez Xamilen aldeari zela, eta orduan Errusiarrek gaizki tratatu zuten, eta pasatu zen Xamilen gana. Eta izan zen buruzagi militar importanteenetako bat. Dagestan esate batako, Dagestaneko Errusiar guztiak kanpoa diari zituen. Orduan, klaro zan, Xamile bera zan buruzagi, baina buruzagi militar importantea zan Hatzi Murat, eta ez zeuden ados, alkarrekin. Eta orduan, kondenatu zuan, behak ikusi zuan Xamilek egin nahi zuela, eta orduan pasatu zen Errusiarretara, eta horra azten dut nobela. Azkenengo hilabete horiek. Orduan, gero Errusiarrek lagunduko ziotela, ezagutzen zuten, lagunduko ziotela, Xamilek bere familia hartu zuan baituta, eta mehatxatu zuan danak hilko zitula. Orduan, berak Errusiarren gandik ez zuen lortu, espero zuen laguntza, eta erabaki zuan aldeitea. Edo Xamilen gana pasatu, edo bere aldetik jarri, bere aldetik gerrilla bat sortu, eta bere familia salbatu, baina azkenean bai Xamilen aldekoak eta bai Errusiarrak kontra jarri zitzaizkion, eta batalla batean akatu zuten, lepoa muztu zioten, enterratu zutenean, baina lepoa pasatu zuten, burua pasatu zuten Txetxeniako herri guztietatik erakusteko behira. Hemen nola Hatzi Murat, hemen dago zuen bere burua eta auta bestea. Eta egon da, orain dela uste 2 urte arte, egon da San Petersburgoko museo batean. Eta orain entregatu dute enterratzeko gorputzarekin batean. Ira honi egiten dute.